Piztu argiak. Aten lehenengo aztarnak Kristaurreko 4500 urtean agertu ziren. Eta Mesopotamian ateak ziren boterearen erakusgarri. Ez dakit non jartzen dauen hori, baina gidoian hori jartzen dauenez, sartu egin jot. Así que pentsoko zue gaurko gonbidatua dela arkeologoren bat edo historialari bat emondoten datu hobekin. Baina ez, gaurko gonbidatuak beste kultura mota bat egiten du. Az gaitezen. Bueno, Itxatia Zabalik podcastarekin jarraitzen dugu, Debagoinako gazteak elkarrizketatzen dituen podcast berezi honekin, eta gaurkoan dagoen gonbidatua oso ezaguna da, Debagoinan mintzat bai, Euskal Herri mailan ere bai, batzuek agian ez duzu ezagutuko, baina horretarako gauz gu, orduan gure gaurko gonbidatua Danelizius, kaixo, Danelizius. Kaixo, ni naiz, oso ondo esan dezu, oso ezaguna naiz, ezagutzen ez nautenen artean ezik, baina bestela oso ongi. Bai, ez, oso nitxo izango apur bat zuk lantzen dozuna, eta zure lan, ez? Orduan egongo dia, igual, asko ezagutzen zaituen jendia, eta gutxi ezagutzen hori da, ez? Jende guztia bezala. Bai, duda apur batzuk izan ditut, Daniel edo Danelizius deitzu, oindala gutxi, zuk nola nahiago duzu? A ber, ambituan arabera, uste dut oraintxe bertan Danelizius bezala ejerzitzen ari naizela, hortaz ongi, baino nire baitan hainbat, ez dut esan nahi personalidade, porque ez da ingebia, baina bai, nire presentzia onlinearen arloan, eta hori uste dut dela gaur jorratu behar dugun arloa, Danelizius apelatiboa osan doia. Perfecto, Danelizius, hor, claro, zure irzen artistikoa bezala izango zan, o lan izena Danelizius, eta kao, lehen hitz egiten gorkakin gure lagunekin, eta esan, Danelizius goratze usta Madrieko jokalari bat ezauketa oso Vinicius. Bai, noski. Bai, agian izena kopiatu dutzu. Vinicius. Uste dut, bera, ni baino lehen hau zabiela ejerziruten, ez? Ez dakit, itzena dator ideia oso tonto bat engatxik, Delicious hitzaren gatik bakarrik bi izki falta jat izan izateko, eta 16 urten itxuenian munduko ideiak brillantien iruditu jatan, eta hori nahi ataskauta izan honekin. Bai. Geratu itxen da. Neri adibidez, ditzu hostia atletismokoek rokoldo, malgutasuna falta batelako arroka. Hortik rokoldo geratu jat. Apuntu bizare rokodromo batera. Ez, ni eskaladako gutxi, baina hori. Geratu jat hori azkenian, eta da holaxe gabitz, baina izatez gauza txar batekin lotuta dagoen. Ez izen gehiatu jat, eta posik erabiltzoten ez izen bezala. Bueno, ni mondra hauen txampi nintzen. Bai? Bai, fimosi xagatik. Dauko lagun bat. Ez da txiste bat, benetan. Ez, baina dauko lagun bat. Bai. Eta nire lagun honena, txikitan be, txampi deitzen zotzan. Fimosi xagatik. Bai. Ez dakit, fimosi xagatik zen. Ustot zala, saskioleak jolastuen zauenez, lehen pina itxe zauenen beti erdixan gehatzez lako, eta zen txampinoian... Ai, simpatikoa. Bai, ez? Beira. Izizen berdina, baina signifikaba da diferentia. Hori esan zoztan, niri, behintzat. Ja, nik esaten nauen zala uliagatik, neukan olako kasuela ule bat. Eta hori esaten eman, baina denok genekien gure baitan, zergatik zen izena. Hori, Vinicius aparte utzita, seguramente beak jaiotzatik guiko hola izena. Bere izan biologikoa da. Izengo da, ez da izengo binita hortik. Zango zan, bueno, Daneliziusen izena guztaukat, ziuz hori jarriko dion nire izenari ere bai, ez? Madrilgo jokalarien artean oso famatua naiz. Bai, seguramente. Orduan, zure burua, ez du aurkeztu apur bat, komunikatzailea zaela esan deikeu, ez? Komunikazioan itxozula lan, ez? Aurkeztu apura zure burua, ez? Bueno, a ver... Danelizius, jake hor gauden, sortzen da ideia batetik, non nik, hori, 16 urtekin, konta biot pixka bat historia luzea. Bai, lase, zuk bota. Ni
Eskolan eta ez nintzen munduko pertsonaik guaiena, hortik hasi geike. Orduan, nire bizitza, nerabezarua eta abar, zeuden oso finkatuta kontekstu eskolar baten bizi dautearen inguruan. Bai. Orduan, hau amaitxu zanean, amasei amazazpirutekin jasaude finkatuago eta tal, de repente kontsidaz du nagoen, ai ama, honen ostian, bizitza heldu funtzional oso bat dator, eta ez daukot ideia putaik bez, zein gure odan, eta zen nahi dodan egin. Eta pentsa hasen nintzen eukinagoen kristoneko identitate krisi bat, eta zen eban, baneo famatu izatea. Ematen dau obiena, en plan, aukeraiko biena, ematen dau, aukera guzti dut. Itxuraz bai, ez? Danek txikiten nahi dabe famatu izan. Horrega, txiko zen, pues a saco con esto. Eta sortzen da ideia hau non borondatez, a la fuerza famatua izan nahi dudan. Eta okerrena da, kasi gertatu inzala. Eta hori bai, baztenaz basaratea itxen, modan dauen guztiai jotzen, hasi nintzen lehengo Instagram como estetiko artistiko bat sortzen, ez jan ondo deratzen, hasi nintzen historietara bidixuak igotzen hitzeiten, influencer bat izetako. Modu konbentzionalian ez zan gertatu ze oso frikia eta oso hortera nintzen, eta behin aksidentez, meme bat igoneban, pixka trakzinu hartu zeban, ez dazir, 15 like baino igual 60 zitsuan, eta nizanen, ba hemendik da, eta hasi nintzen memiak igotzen, eta... Zezu meme kontua, eta zure kontu... Nire kontu personalean. Bai, de hecho, Danelizius tem Instagrameko kontua, nire borrokarik handiana kontu errekin da, nire kontu personala dela. Orduan, itxi nahi izan det, baino ez daukot besterik. Orduan, da igual, eta ointxe bertan nabil jarraitzaileak galtzen akasko porro ez dudalako ez zerraiten, baina eske digo, bueno, eske nire kontua da. Orduan jarraitu bihoztia, banie lagunek, eta jazta. Eta hori, ideia honetatik sortzen da, eta azten naz adar guztixak jotzen, hasta que uno suena, eta memiekin aurrera ateratzen jat pixkat, eta hemendik nire izena pixka bat notatzen azten da komunidade batean, kontaktatzen duzta Grey Trash aldizkariko zuzendariak Genplayseko oferta laborala horren inguruan hitz egiteko, hori proposatzeko. Eta, pues, de aquí a la luna. Ja ezagutzen da zute beste historia guztia. Bueno, ez, nik ez. Nik ez. Ez ditu zuen atxeko danak, maitea. Bai, egia esan, podcasten inguruan eta gidoia horren inguruan prestatu dugu, baina nik ezautu nozun, oindala... Ze, itxengo, 3 aste lanerako... Lanerako, ez? Bai, justo irakasle bate jarri zeuzkun de hoinako ze jende algauen elkarrizketan. Claro, es que gade como... Bai, kago, hemen podcasterako, azkenian, da Nelicius, eta hortik. Oie, base ongi, zeren eta nire bizitzan denbora askotan sentidu dut ezin dodala ies egin nire... Genplayseko eraren gatik. Eta beti zanen plan, nahi hitz egin honen inguruan, eta ni, bueno, hitz egingo berdiro be. Así que asko zure refreskantiagoa da bestian inguruan. Bai, hori da. Niri gauza konta biustezu, bestela... Eta, bueno, hemen nimouko jendia be egongo da, ez totzuna ezauketan, eta horregatik, hobeto, hitz egiten azten basa eta kontatzen bozu, asko hobeto. Kaixo, nire fan berri guztiai. Oi, orduan, horren ostian, ikasketak eta indituzu, edo... Ikasi nuen itzulpen gintza. Itzulpen gintza. Te quiero decir. Itzulpen gintza zen momentu hartan letretatik hartu zeikezen karreraik como totxuena. Bai. Eta jende osoak, itzulpen gintza, no seke. Ta sartu nintzen, justo ni sartu nintzen urtean notakortia asko jeitsi zen, eta gatxik sartu nintzen bastante hola. Baino egin neban, eta kristoneko, nire esperientzia pertsonalean barkei dazute UPV-HUko pertsonal guztia, oso decepcionantia izan zen. Bueno, hori zure iritzi pertsonala, eta ustot UPV-ko ikasleen 90% ere izango dala. Nik hori ezin detezan, politikoki hori ezin detezan, legalki. Baina, aurkitu nuen esperientzia oso triste bat zeren, eta lanaren enfokia zen, lan hau galtzen ari da, itzultzaile automatikoen gatik.
Claro, Nik, nire karrera aproba uneban, itzultzaile automatikoak erabiliz. Orduan jazten gare gaizki. Eta gero, handikona, adimen artifizialak eta mundu guztiak eta prekarizazioaren como metastasiak, bukatu dauia guztiz enterratzen itzultzailearen lana. Egin zeike noskin, zeikela poesia, eta egin zeike humoria, eta egin zeike itzulpena suahili euskera suahili kombinazio inortan, igual jende oso gutxi dao. Suahilia eta euskera. Horregatik, en plan, daulana itzulpenentzat, bai. Zuze hizkuntza... Nik ez dakit, kasi bat erez. Berez ikasi nuen, lehen da biziko hizkuntza gaztelania, bigarrengo hizkuntza ingelesa, hirugarrena frantsesa, defendatu nahike frantsesean gutxi gora bera, eta laugarrena italiara, eta italierako igual 3 klasetara fan nintzen, osea, oso gauza tristia. Nik esan behar haugot ondi euskararen itzultzaileak, ia... garatzen dabil, baina ondio flojo dauzela, Bai, hor daulanik gehiena, baina ni hartu naben gaztelaniako atala. Gaztelaniatik inglesera ja, hori da gauza bat... Nikolai naben karrera. Sartuta internetian. Ta listo. Bai. Eta orduan, apurat podcast eta pasako gara. Venga. Oin... gure kompetentzian inguruan itzen bio apurtxo bat. Ni. Zu. Nola zizinan podcasten mundu hortan, nondi atorroi? Begira. Esan dutzundan moduan, nik egiten dut lan pixka de lo que toca, de lo que se lleva. Eta kulturalki oso igoera handi bat izan dute podcastek, azken bolada honetan. Eta berez ja pixka bat berandu iritsi naiz, zeren eta usteot ja mundu osuak eta bera lenguzinak dakatela podcast bat, eta mundu osuak entzuten da. Ez zaitz ustet nahi, como desmotivao, baina usteot. Bueno, erasai. Eta nik baneukan ideia bat, nikokin, nire bikotiakin, podcasta bat eratziana, mundu osuak bezala, esaten gauenako, ze interesantiak dien, guditxugun elkarrizketak ziur mundu osua interesatzen jakola. Egin bieko ginen podcast bat. Ze gertatzen da, podcast bat autogestionatzea, eta grabatzea, eta editatzea, eta igotzea, eta estabilizatzea, eta gaiak aukeratzea, eta gonbidatuak, eta lagostia, kristoneko lan bada. Orduan, fan ginen posponiruten, eta behin, agertu zen komunikabide bat, zela Euskal Herria Erratia, esan ez, dauko ideia bat, bideopodcast bat ateratzeko pixkat kontzeptu libreakin, pentsau gauzuengan, badakatzute ideiarik, eta gu justo, bai, dauko ideia bat justo hemen, plonk, porque ya dauko dena zegoen pentsauta. Eta horra zen nire bilbidea, eta bastante ongi doia. Vale, itxoin hemen. Arazo tekniko batzuk ukitxut, baina ja soluzionau dut. Jarraitxu nahi kitzeiten bestela. Bai, jarraitxu. Ze justo horren inguruan emigamen bera, apur bat esplikatzeko zeren inguruko adiezen podcasta, ze bi inditzuzu. Bai. Orduan, konto apurua bakoitzetik, ze diferentzia duen bi podcasten artien, da apur bat hori. Beide, orain bertan eiten dut lan Flop Kultura podcasten Euskal Herria Irratiarekin, nire bikote maitagarriarekin, eneko. Eta hitz egiten gau pixka bat, izen burua da Flop Kultura, eta da hitz joko bat pop kulturaren ingurukoa. Hitz egiten gau kultura populararen inguruan, gure realitatearen parte eta guk interesante aurkitzen ditugun gauzen inguruan, igual ez dienak munduko gauzaik mainstreamenak, ez di oso nitxo besta, baina ez dakit badauku podcast bat reality showen inguruan, beste bat ditugun nostalgia podcast asko, gure urtzaroko marraski biziduna, gure urtzaroko telesaiak, pelikulak, daukogu podcast bat La Peloponin inguruan, de repente. Gaur egun danen inguruan da. Horregatxik. Eta hori guk interesgarria aurkitzen ditugun gauzak, oso esparru libre bat da, pixka bat gure duguna egiten dugu, iten gau como albistegi bat hasi garen, eta albistegi hori esan daiteke, en plan, atzoin nauen ensalada bat hauten jaten superongi, en plan, oso librea da. Hori. Eta gero, zozoak beleari, da, lan egiten dudan beste podcasta, Amaika Telebistan, ematen da, Laura Re daukotko aurkezle bezala, eta hau da, askoz ere gauza... Esan nahi dut serio, baina esango dut como planifikatuago bat. Vale. Daukogu bilera bat denboraldi itxietan grabatzen da 8 programaka, programa bakoitzeko apalabratu behar dugu gonbidatu bat, gai bat, egin kale galdeketa bat gero inkluiruteko, lanian, hau dena zueko dakitute. Bai. Eta hori, jorratzen dugun gaia da nagusiki beldurra,
Bebai, Vale. kontzeptu librearekin eman ziguten aukera, en plan, bilatu, kontzeptu bat eta hain. Eta Laura eta biok pixka bat, como emo izan dakuak garenez, aukeratu gaban beldurra. Orduan, gaztediak euki daitzaketen beldurra. Beldurra zahartzaroari, beldurra prekarietateari, beldurra drogei, sexuari. Vale. Eta gai honein inguruan hartzen gau jendia, ez da izan behar gaiarekin erlazioa duko inor, baina hartzen gau jende interesantia. Eta hori, ez egiten gau pixka bat marko formalago batean gai honein inguruan, baina bai da bastante mamarratxa podcasta, generaldian. Ezin dut uko egin mamarratxismoari. Ez, justo hori komento dozunez, podcast bat Amaika telebistakin, bestia Euskal Herria irratiarekin, beti hori gradu bukarako lana itxen gabitzen ez, pentsatzen gau ez, esaten, justo euskaraz, ez dagoela podcast bat, esaten dozuna, bueno, badauz, baina oso ez die altzaukialako sonik, ez dauzena komunikabide bat lotuta, ez? Bi pertsona edo bat bakarra hasi eta, vale, podcast bat ingo, nire kontura, azkenian, igual komenta dozunagatik, ez? Denbora, infrastruktura, azkenien hemen be platua daukou, baina pena apur bat emuten da, osea, azkenian emutau ez, baina komunikabide tradizionalek edo zerbait esatearen nik uste apur bat limitatu itzen daugiela, ez? Edo zure kasuan nahiko zeak dira, nahiko uzten dago. Dependatzen da, esan nahi dut, egin izan dut lan komunikabide handiagoekin, aipatu dut lehen nago Radio Televisión Espainolako programa batean egon nintzela, eta baldintzak ez die berdinak, baina gauza pixkat fribolo bat esan behar dut. Nik uste dut, jendiak azten dabenean podcast bat autoekoizten, nahi dabena da potentzialki gauza hau monetizatu. Vale. Eta gauzak monetizatzen dira patrocinadoriekin. Eta patrocinadoriek beti die interes pribatuak dituzten, bai markak, bai komunikabideak, bai etc. Zuk itzen bozula pija kinki zeure etxian, inseike gurosuna, baina noiz bai, etorre bida Radio Televisión Española. Eo markan bat. Eta sartu bitzute, hori edo markaren bat, eta ja sare pues, el podcast de fulano. Eta saz fulanoren interesei lotuta. Orduan, dirua irabazi nahi bazu, pixka saldu inbizare, pixka zaila da hori. Baina ni oso aske aurkitzen naiz, ni nagoen komunikabideetan, eta ez dut esango ez naizela saltzen, zeren eta ez da egia, nire lana diruaren truke egiten dut, eta hori da literalki saltzea, baino, ez dut modu konsiente batean nire burua limitatzen. Nik hitz egiten dut eta koinziditzen dau niri lana ematen didaten komunikabideek ados daudela nik esaten dudanarekin. Noizbait egongo ez balira gertatu izan da, bota egingo nindukete. Claro, hori begisa. Baina ez dut, ez naiz, hau da pixka bat igual idealista eta ez naiz ikusi tesitura honetan azken denboraldi honetan, baina ez dut nire burua isili nahi, edo nire... En plan, ez dut como gezurrak esan nahi, badakitzu. En plan, esaten baduztie, no, ezin dozu hitz egin honen inguruan edo boten gozaitxu gozen got, jo, bosa mierda, no? En plan, ez dut lan egin nahi zentsura horrekin burua. Bueno, ondo, beti ukitzozu zentzazio hori, ez? Igual, ja, ez da gizein azten danian lanian, markan batekin edo telebistan batekin, ja lotuta dau, ez da iguala, eta igual kanpotik eta iritzi hori dau, baina, gau, zuk esan dozunakin, azkenian izango zen kontua oreka bat bilatzia, eta oreka horren barruan lan itxeko prest da badago marka o telebista, eta zu podcaster bezala, perfecto. Hori, lehen komentau dugu, podcastak asko popularizatu diesela, azkenian bilatu diozula diferentziatzeko modua, eta esan dozkuzu, ez dozula gureku deprimitxu nahi, baina, hor, apur bat, nota positibo bezala, ze gomendatu aldozkozu guri ez, hasi berri bezala, podcast hau edo, etorkizunean indikeun podcastak azteko, ez? Ja, esperientzia duen bezala, ze gomendatuko zenke. Zein da zeuen helburua? Hori da, galdera bat. Hori, galdera, helburua azkenien da, debagoinako gaztiak lekarrizketa, eta behintzat jendiai entretenitzeko eduki bat
eskaintzia, ez, izango zan... Bartuan oso ondo zoiazte. Zure helburua bada, dirua irabaztia, edo zure helburua bada, entretenirutia, edo mezu politiko bat edatzia, adibide batzuk ematia arren, evidentemente gauza desberdinak egin behar dira. Gauzia da, nik uste dela batzutan, entretenimenduaren arloan, kanpotik pentsatzen da, guztia egin behar dela. Esan nahi dut, aurkitu behar dut, nik esan nahi dudana esateko modu bat oso entretenigarria eta gainera aberastu inbienaz. Igual ez. Esan nahi dut, zure helburuan bada dirua irabaztia, oso erraxa da, mundu guztiak egiten daben gauza komerzialenak. Reelak, klipak, numeruak datkartzen gauza guztiak, eta monetizau zeure gauzak mundu osoak. Da youtuber esatia bezala. Youtuber esateko praktikamente dau eskuliburu bat, egin ABC, lortuko zuek esiri gazeta, amaitu da. Orduan hori, zeuen helburua bada, kontenidu honestua sortzia jendia entretenirutzeko, jarri kariño asko. Zaiatzen gaz, alik eta kariño geixen egin eitzen podcast hauek, eta da ilusioa egin, azkenian hau kriston aukera da, eta bastante posigabiz. Zute zunian kriston aukera zertako? Aukera, alako gauza berri bat probatzen, azkenien nik ez dut inoz, beti hau ja mute hau zu zabiltzela ni elkarrizketatzen, baina bueno, niri beti gustau jat kasetaritza lana eta hori dana, eta baina kamaran aurrian hitz egitea inoz ez dut isa, bueno, txikitan zoze, baina azkenian beti apur basea, baina ez dut inoz probatu eta gauza berrixa da, eta gainea gure kasuen goien antzat, eta oso aukera politxa da, helburu fijo barik, zehose alako lan bat eitzeko aukera izati, alako plato baten, niretzat kristona da. Ikusten, eski oso motivazio politxak dituzun, ni esken megalomano bat bezala zintzan. Orduan zendan, zein da ni helburua, famatua izatea, dirua irabaztea. Orduan beste vertikal bat da. Hortik, justo urrengo gaira pasatzeko mundu estazu, zauzu famatuarena, eta hemen galdera, eta gaina jarritxa dugidoian, famatua koinzidatzen zaren, eta, bueno, aparte ja, galdera honi helduz, daukozun baten batek gelditu gotu nola, o ukidozu kaletik alako anekdotaren bat, apur bat kontatzeko. Famatua naiz, nire irudi publikoaren gatik bizitzen naizan einean. Ez decir, esto igual me tenéis que cortar porque no sé cuál es el sufijo. Nigaz inork hitz egingo ez balu, ez nuke dirua irabaziko. Hortaz nire fama eta nire lana gauza berdina dira. Ez naiz, nire bizitzan izan naizen, ez da nire momenturik famatuena. Nire momenturik famatuena, iraganean gelditu zen, oingoz, eta hori baino gelditzu naute kaletik, gertatzen zait askotan, enekorekin noanean, ZTV baten editatzen gara piztu telebista programan ere bai, orduan jente guztiak gaitxu fitxauta batez ere batera gauzenean, eta hori nire aurpegi xatoki askotan jartzen dut, hasi que noski baietz, ez nuke kontsideratuko nire burua, hainbat liga daude. Badakitzu, zu izan zeike futbolista, jolasten dozulako igandietan udan, baina esare Cristiano Ronaldo. Badakitzu, orduan famatua naz, baina ez naz famatua, ¿me entiendes? Euskal Herrian, zera famatua. Eta asko gustatzen zait. Izan naiz maila nazionalean, más o menos famatua, eta maila provintzialean asko zere gehiago gustatzen zait. Claro, azkenian pentsau bida bai, famatu izate horren alde txarrak eta nire ustez futbolista bat entzabe ez da izango oso guztarria. Faten dan eose tokitan beha ezagutzia, hortik ezin ies egitia ez. Azkenian txikitan esan duzun bezala, gure gau famatu izan, baina alde hona ikusten gaudelako bakarrik, ez horren alde iluna. Eta igual maila provintzialian, apur bat, jendiak ez dut beste idealizatzen, urbilagoa da, eta politxagoa behizen daike. Horixe da, ni konturatu nintzen oso berandu, ura lepuan neukonean, oso lektura superficial bat egin nuela espektakularen munduaren inguruan. Claro, espektakulua datza gezurrak esatean. Esan nahi, zuk ikusten duzunean, teatro bat, edo magia show bat, edo debate bat, edo lako gauzak, mundu osuak daki
kamarak da zela, mundu osua daki, mundu osua begira dauela, ez da benetako gauza bat. Orduan, nik txikitan esaten abenean, noski bizitza dobiena pertsona famatuana dela, porque mundu osuak maite dau eta txalatu egiten da momentu orotan, hori ez da egia. En plan, pentsamendu oso gutxikin konturatu zeik ez dela egia, baina nik ez naben pentsau. Asuntua da, hori, modu, ez da provintzialean, baina euskal fama honekin sentitzen naz askoz ere koitxaua Euskal Herrian daukogun ondare kulturala modu soilik kuantitatibo batean txikiagoa da, xumiagoa da, asko maite dugu, asko zaintzen dugu. Madrilen, emateotazu ostiko bat arri batei, eta bost famoso gotzeituzu. Bakizu, en plan, famatu da mundu osua. Norbaitxentzat edo bestiantzat, edo igual nik igotzeitut errezetak Instagramera, tenia okot programa, tenia oseke, mundu osua. Eta bolada txua izango, zu ikusto reel bat edo itxatzu famatu bat, eta ja momentu horten, eta gero bera zoiez, eta... Bai, eta esaten dozu, esan bihar ez dan zehose telebistan, eta ez dau inor imprescindiblia, gauzak amaitxu itxendia, eta zuz asentokian egoteko, daz 50 pertsona prest, haien gurasuak bizirik jateko, a cambio de tu puesto. Hori da gizada. Zu kompetentzia hori, eta hemen fangeike por un derrotero antikapitalista tremendo, baina ez dauko demoraik, askoz ere zainduagoa eta askoz ere koitxaua sentitzen naiz, koitxaua ez kutsuna, hemen Euskal Herrian. Koitxaua da gaixua. Koitxaua lehen hau nintzen, bai. Pobrecito, izeten bazinen, estatu osoan famatu. Horrixe, bai. Imaginau Cristiano Ronaldo izatea? Ezin dozu bizi. Egon nintzen gabarra ikusten, pixka bat dibagar. Egon nintzen beste egunean gabarra ikusten, eta eukinoen pentsamendu oso ilun bat. Futbolistak dakate polemika, milaka polemika, abuso sexualak, edo edan eta gero egin ezakize. Futbolista generalian, Gaina fitxauta. Futbolistak guztiak, eta registrauta dau. Eta zu ikuste dauzu gabarra. Eta zate dauzu, nola konbentzidu biozu jende hau, mundua ez dala beretzat. Tipo honek, eman ditxu, 7 ostiko baloi bateik hoi oso ongi, ambito ludikoan eta ambito kompetitiboan oso ongi, irabazi dezute, kampeones. Baina osaz, hola, eta etorri die, 2 milioi pertsona bakarrik zeu txalotera. Nola konbentzitu biozu jende hori, pertsona normalak diela. Ez die. Claro. Die como superhumanos. Orduan, normala kristoneko atrozidadia egitea. Imaginau kristiano zerela? Bai, eta hori imaginau etortza gatula mazorti urtekin. Gero eta gazte hau. Bartzelonan badago jokalai bat, 16 urtekua. Ni 18 urtekin terrorista bat nintzen, ambito emozionali, ez nekixen bizitza navegatzen, ez nekixen pentsatzen. Hori nire bai, ez nekixen SB eta ez duzu, eta ondio faltajat, eldu bilakatzeko, ondio faltajat nire ustez pare bat urte. Gehiago. Eta de hecho, nire bizitzaren gauza oso graziosu bat da, nik daukodan trauma kopurua ospearekiko oso desproportzionala da. Ni oso fama gutxi izan neukan, daukodan beldurra izateko moduan. ¿Entiendes? En plan, ni bakarrik ikusi nauen como arazuaren hasiera oso urrunetik, eta ja apurtu zen como nire ametxe, en plan, nire delirio hori famatua izateana, kalera fanzan. Ba, imaginau, proportzio horreitan, gertatzen bakazuta mundu osua dau zure eske, eta zure nahian, eta zure txalotzen, traumatiko. Ez da hitz, haiek be, oitxuen miko dia, eta... Edo igual burti jote bukatzen dabe? Bai, batzuk nik uste... Beira Maradona? Batzuk... Bueno, nik uste Maradona beti izan dela fama ongi eruen ez dauen pertsona bat, edo... Eta itxen dizu gauza atrozak, eta ondikan dau jendia defendatzen, porque jo ditxuzu ostikuak ondo baloiai. Eta hori oso ondo dau ambito futbolistikoan. Beste ambito guztietan, ez dakit. Fangare por las ramas mogollon. Bai, justo ja bukatzen fateko ja elkarrizketa, eta gero jokuei txanda emateko. Hola, lanian edo podcastaketan edo bauko zuela anekdota txoren bat konpartitzeko pila goitxuzu, baina hola bat esate duzuna, hemen ondo sartzen da. Beira, esan neike? Bai, hau ez da inork ikusiko, total. Bueno, a ver, ni elkarrizketatzaile honanaz, eta usteot lortuko dela... Mordo bat pasaunaz. Ez, gertatzen da, egiten gauela podcast hau zotzoak beleari eta ite dut Laurarekin. Eta Laura da pertsona
oso divertigarri bat. Eta Laurak esaten gau, no, baina grabatzeko erosiko gau zerbait, edo patatatxo batzuk, edo tal, no seke. Ta ziginen erosten ardaua. Vale. Ta dau, programa bat, lehenengo denboraldiaren azkenengo programa grabau ginuela Ametxarangurenekin, eta hau esan, ez hau legala da itea, baina bueno, podcast horren grabaketarako bi pertsonen artean bi ardo botila edan ginuen. Bueno. Orduan giunden pizkat egosita podcastaren desarrolluaren enean. Ardaua bakarrik. Bai, gu ditugu edan ginen, jazta, ez dut esan behar gehiago. Ez que askotan ardaua pentseta sarrentzako edarixa. Baina fritzantia. Espumosua, en plan, goxo-goxua. Bai. Eskenik hori ardau krianza eta oso fuerte itxate. Ez da gizela, 60 urteko giza semiak ikuste itxutu horreaten. Bai, ura bezala, ez da beurarik eraten. Bai, erosu bizu bino diamante edo fritzante edo oso goxua dau. Eta edan ginen botila bakoitza, pertsona bat. Grabo ginen igual 3 programa. Orduan, 5 ordu zoiaz estudioan gainera, como honek dakarren alienazioarekin, en plan, jasaz, como mindset oso arraro baten, eta edaten dozu. Eta inginen podcast osua guztiz burutik fan da. Eta moztu izan behar zuten editore gaixuek bastante, baina eske egon zan momentu bat, hau esan inbiot, porque emitiru inzan, baina podcast horretan gonbidatu bakoitzak usten dau galdera bat urrengo gonbidaturentzat. Eta zan konflikto palestinuaren hasiera. Bueno, gauza serio bat eta alkolakin uztarteko zain. Bai, eta utzitzuten galdera izan zen, munduko tokiren bat ezabatu ahal izango bazenu, zein izango zen. Eta orduan, galdera hori zeon kristoneko intentzinuakin esateko urrengo pertsonak esan daia Israel, oso ongi, ados gaude guztiok. Ametxarangurenek hartu zauen papera, eta ez dut esageratzen igual egon zen 15 minutu pentsatzen. Eta ezekien zesan, eta ezekien, eta guola, eta baino, venga, esan lo que sea, Frantzia, berdin jaku, jazta, eta no seke, eta de repente Laurak zatzetza, tia, esan bizu Israel, eta metxek esan zen, esan binuen Euskal Herria. Eta inauen barre, hau sartuta hau kapitulan, baina inauen barre igual, ez nintzen erori zilatik baino de milagro, Ez dakit ze pasasan ametxen burutik, oso ondo pasau naben, eta ikusten ari basara asko maitxe zaitut, da nire momentu ikutsunena, podcast horren grabaketakoa, baina izan zen hain surrealista. Esango zauen, segatik ez dugu ezabatzen gure burua eta pakia, ja. Horixe da, baina sentiru nintzen como ametxetan ninguela, zesabitze itzen. Osa, izan zen surrealista. Vale. Eta ja bukatzeko elkarrizketakin, ja, etorkizunea begira helburuen bat podcasten mundu hontan edo badauketzu hola zeose ja pentsauta edo... Asko gustatzen zaidan formatu bada egia esan ikusi dozun moduan hitz egiteko hola alazar gaitasun bastante ona daukat. Eta honengaz bizitzea oso etorkizun politu bat pentsatzen zait. Así que ez dut helburu bezala esango, baina badaukat esperantza hau jarraitzeko eta aurrera joateko. Eta podcastetara jendia engantxauta gelditzen bada YouTubeko bidixuetara engantxauta gelditu dien bezala adibidez. Merkatu bat egongo da, eta merkatu horren parte ba naiz, oso posik egongo naiz. Simplemente nire esperantza da renovatzea. Vale, Perfecto, orduan gure kolaboratzaileari paso emateko ordua itxia, pare bat joku ditugu prestatuta, baina berak azalduko itxu ni baino beto, orduan, Telmo, barrura. Somos Dane, somos Koldo, dena ondo? Oso ongi. Vaya outfitazo ekarri, Zun, Eskerrik asko. Eta kizabetik ez horrezaten, porque te llevo viendo todo el rato, así que... Bueno, Koldok esan du bezala, 2 mini joku ekarri ditut. Aurreko podcastetan, apurtxo bat ezberdinak. Lehenengo jokua izango da zure ametxetako podcasta sortzea. Ai, ama. Eta oraintxe bertan esplikatuko dizut nola egingo duzun, baina zure ametxetako podcasta. Así que, bazten barrura. Beno aurreko batzuetan gorka gure kolaboratzaileak tier listak egiten ditu, baina ni diferentzia garriko eta pultxo bat. Beno, Anel, zu podcastetan lan egite duzu, bi podcast dituzu, esan diguzun bezala. Bi podcastetan nago. Vale. Ez dien idiak. Bueno, vale. Baina zuk sortze dituzu, apurtxo bat. Ninaz bien erdia. Baina magia sortze dituzu. Eskerrik asko. Vale, orduan, sortu behar diazu podcast bat, eta imaginatu behar duzu, diru ilimitatua daukazula, botere ilimitatua, nahi dituzun kolaboratzaileak eta gonbidatu ekarri dakizkizula. Vale.
adibide modun. Bai. Aldeztu podcast bat espazioan egin. Ai. Nahi duztuna. Vale. Ordun, behar dut leku bat Vale. materiala, produkzio aldetik zer sartuko zenun, errealizazio aldetik zer sartuko zenun, edo zer gauza. Eta begira, egon azela pentsatzen, Bale, lehen da bizi esan behar dut nire ametxetan ez dudala lanik egiten. Orduan, ni ez nintzen egongo Bueno, orain diru ilimitatu daukazu. Horregatik ez nintzen egongo podcastean. Baina lekua, seguruenik aldatzen fango zen. Izango zen como gauza oso extravagantaren bat, imaginatzen dut. No, pixka bat reienatzearen kapitulua. Imaginatzen duzu esatia nire ametxetako podcasta dela flop kultura, eta jazta. Ja sortu dut. Daukosuna, ez? Kriston deprimentia. Ya está, bukatu da, aurrengo atalera. No, gauza bat, ai ama, uste dut, gustatuko litzaidakela diru eta botere amaiezina izango banu, benetan ekartzea jendea nire ustez gezurretan aritzen dena, askotan. Vale. Esan nahi dut. Politikariak. Eske nire lehenengo pentsamendua, eta gero esan behar dut zergatik ez dudan hau esan, bale. Nire lehenengo pentsamendua izan da Sau pelikularen bertsio bat egite. Baina benetan. Baina podcast bat bihurtzea. Baina rollo... Baina dakitu Sau pelikularen argumentua dela jende maltzurra, heriotzaren aurrean jartzea, bere benetako, itxura azaleratzeko. Hau, pentsatut oso violentua dela. Eta nik ez dut violentziaren apologia egingo inoiz komunikabide batean. Eta gainera Sau pelikula ez dut ikusi kristoneko beldurra emate ustalako. Baina gustauko jaten botere ilimitatua izanik hartzia jende asko oso influentzia handiekin, influentzia negatiboa nire ustez, ez dakit de repente hartzia Elon Musk, eta benetan produkzio lan bat jartzea, esateko, zergatik zabitz, hainbeste tontoak eixa egiten. Kaixo, gaur gure programan Elon Musk daukagu, lehenengo baldera, zergatik egiten zu tontuan hainbeste. Eta rollo ezin da joan. Horregatik, responda ezin da joan. Bai, eta erantzuten badit, puto bulo bat badukot jendia lanean hori bilatzeko eta kontrastatzeko eta como en tiempo real jartzeko como kaptura bat de oie, que hau ez, esan benetakoa. Eta ezin da fan esaten dauen arte dala como pertsona oso egoista eta megalomaniako bat bakarrik nahi dauena jendiak bere txistia ibarra egitea. Vale, ordun. Bai. Zure podcasta izango zen jende negatiboa. Bai, extorsión total. Izango zen titulua. Produkzio eta realizazio aldetik, euki NASAko ekipo bat, 50.000 ordenagailuekin, denbora guztian a tiempo real, bilatzen informazio beraz guztia, eta gaizki esaten baldin badu, bueno, algo de Sau, alde jarri, rollo kollarin elektrikoa, rollo txakurrei jartzen zen. Como atletismoko frogetan jartzen dian elektroduak. Edo simulatzaile hau de los dolores de la regla. Hori da, horrelako asunto bat. Eta bulo bat esaten dunen, deskarga bat. Horixe da. Ja, violentzian apologia esan dozu ez goula. No, baina da, gracioso. Hau egiten dute en plan en el Grand Prix. Beira, gezurra esaten dute, superatu behar dute Grand Prixeko froga bat. Igo behar dia los troncos loko. Bueno, eta baita ere izan daiteke, en vez de deskarga bat, pertsona homofo bat gonbidatu eta RuPaul ikustera 24 ordu segido, adibidez. No, ez dauko denbora inbeste. Ez, kendu leikegu dirua, adibidez. Gezur bakoitzeko, en plan, kendu como zure fortunaren erdia. Eta gero da beste erdia, gero eta gutxio galtzezu. Eta hor bai da koakzio eta koibizio erreala. Bai, eta ezin da aurrera eraman kristoneko gauza violento eta txandajista bat. Eta dakigun bezala, jendeak ez du inoiz violentzia erabiltzen, mundu honetan. Mundu oso polit batean bizi gara, non jendeak ez du inoiz violentzia erabiltzen, bere fin pertsonalak lortzeko, eta horregatik nik ezin izango nuke horregako goza batekin. Vale, ados. Bai. Bueno, baina ilimitatua da, botere eta diru ilimitatua, orduan hori plano hipotetiko baten bihurtuko nintzateke Sauko tipuakin, nahaztuta Ramon Garziarekin. Bai, Ramon Garzia. Vale, oso. Orduan, entzun guztio, danaren podcasta Sau Light bat izango zen. Horixe da. Extorsión total. Disponible Spotifyen. Eta iBooksen. Por si acaso. Vale, podcast polita. Orain bagoiez, albiste edo alpiste. Bueno, gaurko albiste edo alpisteko notizieroan, pixka bat,
kulturilla generalekoa da. Osea, batzutan egin dugu, adibidez Mikel Ignacio Sorokin lehenengo podcastan egin genuen bezala, eskaladiari buruzko albistak izan ziren, baina Eta nik ez dakidanez sobre nada en concreto. Ez, baina nola zudaukaz un flop kultura eta da kultura generalean, ez dezkizun gauzak, ekarri zut, pixkat orokorrean. Bagoaz, lehenengo albistearekin. A ber, albiste da alpiste. Gaur egun Espainian, 15.000 podcast baino gehiago daude. Hor nik ere parte hartzen dut, nik ere bota beharko dut. Bere partea, oza, bion artean asmatu. Ja, bezala pixka ditxuzia izango. Apur bat, leia moduen hartu nahi bozu, eta bestela ni normalean ados egoten naiz gonbiatuek esaten dauenak. No, nahi dotein versus. Versus, venga da. Orduan jarri, produkzioatetikan jarriko ditut zenbakitxoak, norka asmatu ditun gehiago, reminder bat, gero. Vale. Orduan, gaur egun, Espainian 15.000 podcast baino gehiago existitzen dira. Zure lehenko. Egisa. Albiste? Bai. Nik egia dela esango nuke, baino egia da fluktuatzen dutela klip mordo bat, ni konbentzitu dara nahuela propaganda diazela. En plan, ikusitzuzu como klip honek bi pertsona mai baten esaten, emakumeak ez ditute eskubideak, berezi. 30.000 retweets. En plan, denak haien kontra, noski. Andrew Tate type beat podcast. Horregatik, eta die como, edo bi ume 14 urtekoak esaten, bai, nik egin powerlifting. Nik uste dut nik diela propaganda interakzioak farmeatzeko Twitterrian. Total. Así que, kontraria eruetearren, esan biota alpiste, gezurra dela. Koldo, Daniel, alpiste da. Cauen, Dios. Gehiago dauz. Ez, gaur egun, iVoxen arabera, 3.000 podcast existitzen dira haien plataforman, baina gaur egun ez zindugu jakin zenbat podcast dauden Espainian. Ez dagolako... Orduan ez da guztiz gezurra. Ez da daiteke. Osea, nahi badezu gero 50.000 podcast egin zure etxean kapitulu bakarrekoak segundu batekoak, ja me lo desmientes. Guriakin ja 15.000 garrena. Izandik, Izandik, ez? Orduan albiste, nietzako guztia. Baina, sari bat emotea, edo zeuz zer? Ba, hori, 15.000 garren podcasta zarete. YouTubek ematen da milioi bat suskrito dago zen, ba? Ba, rio plakita bat, edo... Bai, harako zeuz, ez? Ondo zan. Tristia. Vale, urrengoak ingaoz. Bakizu zer den el gordo de Navidad. Denok entzun dugu, denok ikusi dugu... Bai, nire osaba. Vale. Esertzen da, esertzen da, gabonetan. No, vale. esan. Bakasu honetan, da loteria, Espainiako loteria gabonetakoa. Eta hemen dago estudio bat. Vale. Gizonezko 162 esan zuten el gordo de Navidadekoa haien amantearekin gastatuko zutela. 126ak solik haien bikote ofizialarekin. 112ak ez dio, gauza haientzako kapritxoak erosteko. Orduan, Espainiako gizonezkoak, 100tik, inkesta hau erantzun zutenetik, 162 gastatuko zuten haien side chick-arekin, besteak haien bikote ofizialarekin, dela portzentai oso baxu bat, eta 112 kapritxuak emuteko, con la excusa de patapara. Vale, hor, bi gauza klarau, inkesta horretan directamente 3 aukera horiek zeuden edo. Ez da per capita. Vale. Eta zein da lagina? Nun fansare? Zebeti da, Espainiako pertsonek, no, baina fansare a Casa Pepe, hau egitera, ez dakit. Segurazki bakarrik albacete. Ez que oso... Vale, baina... Nik nahi dute gai izatea. Aukera bezala ematen dizute eta esate oso, bale. Ez daukat bikoterik, ez daukat amanteik, orduan amantiakin, zuzenian, ez? Nik imagina... Ta logika hori erabilita... Igual 112 hori da kapritxo kemutea eta ez daukate bikoterik. Zuk uste dozu 162ak daukat... Zuk uste dozu Espainiako gizonen 162ak daukatela ez bakarrik bikotea, baizik eta bikotia eta amantia... Ja, bastante surrealista. Bueno, hau esan edet, pagina ofizial batetik atera dudala. Bai, ok, diario, no te jo... Nik nahi dut hau egia izatea. Bakarrik nahi dudalako... Nik ere gisa esango ez dakit, oso... Osea, konfiatza gutxi haukagu... Ez que oso numero zehatzak eta asmatu inbozu telmo, ondo asmatu oso, ez da... Nik nahi dut egia izatea, jakiteko, en plan, izateko 110 froga Espainiako gizonak dira flipau batzuk. Ba, Koldo eta Daniel albiste da. Bueno...
inkesta honen arabera, bai, 100%, inkestatuen 100%, 150 baino gehiago, haien, berez esan barra dago, igual gaizki planteatu dudala, kasu hipotetiko baten izan ditakela. Hombre, bai, eta nik bai, nire amantiak. Eta bere podcasta be kasu hipotetiko baten, Horixe, ba. Vale. Ai, ama. Urre barekin goiez. Hogeita hiru urteko neska bat atxilotu zuten, 72 orduz giltzapetu dute Oviedoko zigean, osea, karagozo baten. Ile gorria izateagatik. Oso txorra da. Así que zago tegia dala. Arrasismo, hileakin arrasismoaren... Existitzen da. Bai. Existitzen da. Ja, bueno, bai. Rutilofobia. A ber, kalbuekin apur bat. Apur bat. No, ni asko. Bai, ni oso kalbofoba. Bai, egia da. Hile horiekin be apur bat batzutan egoten da, ez? Hori bote hilia da. Baina ja, hile gorriekin ez atozuna... Ez da hitz, nik uste dut hau alpiste, Ez da oso... munduan dauela jende... En plan, jende hilegorria da, porcentai como insultantemente txiki bat. Dau jende gehiago, zeliakua hilegorria baina. Egia da, oso gutxi daz. Eta, esan bihot, albistea da, hau esan dutela poliziek. Hau da, atera den testigantza. En plan, no, da hilegorria salako. Gero dator, trampa eukileike. Vale, albiste, nik esan bihot albiste. Egia, berak ezurra esan da. Alpiste? Alpistes, amigos, bezala. Vale, Danerek berri ez asmatu du. Galdu. Baina albiste osoa da, neska bat Oviedon ilegorria izatagatik, bazegon, aur bat zegon parke baten, eta ilegorri batek saiatu zen kidnapping moduko bat egitea aur horri, eta justo neskato hori ordu batzuk geroago parke horretan zegon. Eta antza zaukon. Eta antza zaukon. Ilegorriak ziren bizak, eta bera atxilopetu zuten 72 orduz, uste zutelako... Ikusten portzentai orduan ez da ilegorria zelako, ustezko susmagarria zelako atitxilotu zuten. Baina susmo zen bere ilegorriagatik. Claro. Hau buruzoiekin ez da gertatzen. Bueno, ez da gitxe. Kau, ez que buruzo ya basaz asko diesenez. Horixe da. Qué buena, babeira. 3-0, Una tunda. Iru bat. Ta zurekin ados neolako. Eta azkenekoa desempatea azten dagien, así que... Por si acaso 5. bat ekarri, desempate egiteko. Ah, bai? Bai. Perfecto. Pentsautan eukan. Hollywoodeko superprodukzio baterako Urbasako zerra erabili zuten Bigarren Mundu Gerrako estena bat grabatzeko. Urbasan. Urbasan egonda nau, oindala gutxi? Urbasako zerra. Zerra ez, mendikate izango da. Mendikate, bai, barkatu. Zerra. Eluyar, barkatu. Zerra gintza egitu dut Urbasan, enduran tradizionalki. Eluyar, emelikan barkamena eskatu bar. Oin badakigula galdera, esan berriro mesades, porque galdutan egon. Hollywoodeko superprodukzio baterako Urbasako mendikatea erabili zuten Bigarren Mundu Gerrako pelikula bat filmatzeko. Vale. Oso... Bueno, miluzeako highlighta utzi dozu, eta oin, a ver. Bastante miluze da galdera. Oso zinezgarria da. Bai. Urbasa. Urbasan... Bai, inzuten Juego de Tronos gaztelugatxan. Baina Urbasan egonda nauta politxa, Ondala gutxi honintzan, kotxian fanintzan... Eta Bigarren Mundu Gerra iteko ez da politxa izan behar. Dalako lautada bat. Horregatik baino, ez dozu bihar como entorno maravilloso bat, eitzeko Bigarren Mundu Gerra. Ez que Bigarren Mundu Gerra, oza, lehengoko Mundu Gerran trintxeran gerra eta izen zan, da hor igual ez, Lubakin gerra hori, baina gero, igual Bigarren Mundu Gerra... Nik esan bio gezurra dela. Ez da hit. Alpiste. Bai. Venga, ni albiste esangot. Koldo, Daniel, Koldok. Asmatu du. Ba, behintzat, bat. Hori zei. Horain txertan ez daukat pelikularen izena, baina bai, egia da. Guerra Mundial Z. Bai, EITB publikatu zuen albiste bat izan zen, duela urte batzuk, horain txertan, parece fake news, baina bai. A ber, arrasaten inbazauin pelikula bat, uste dut... Aaron Piper egon da arrasaten. Ba hori, esagot, arrasate pelikula bat... Heroinomano modun. Nire lagunak... Bueno, nire jende ezagunak. Egin zauen kola egiteko argazki bat Aaron Piperrekin, arrasateko hotelean. Eta nik behin gurutzatu noben Madrilen jantzita como del bebé jefazo.
Oso moderno zijoan jantzita oso itxuso zijoan. Ulertzeo guapua dala, Eta ez dut itxinai atea etorkizunean kola bat egiteari OnlyFansian. Baina, hori, Aaron Piper Mondrauen egon zan. Vale. Ni esan barra daukat, Aaron Piper ikusi nuela, eta ni bizikletan Mondragoieko eskeiparkera junez. Ni me pareta ikusi nun produkzioa eta ze modu zijoan jantzita? Heroinomano moduko. Guapo. Bueno, Punky. nik esan barrakot, igual, ekitaldietatik eta aratago, igual ikusioten pertsonan ikusioten famatuena igual Dan Elicius dela. Ale! Tamen daukau! Tamen daukau! Esan beharra dago, asko sentitzen dut. Bilatu bizitza interesgarriago bat. Bai, egin zen, baserritxik, ez da hitz, famatu gutxi pasatzen dira nire baserri ingurutik, ez ditut asko ikusten. Bueno, agian urren urten baukazu hor Bigarren Mundu Gerrako produkzio bat. Bai, udalan hor urbasan inbada, arrasaten inbada, udala, ja. Ikusi dozu Pearl pelikula? Ez, ni pelikulak ikusi dut, azkenen usustien lagunek eta isa lotuta Spidermanena ikustea. Ikusi Pearl da, basarriko neska bat famatua izan nahi da bena. Todo sale mal. Vale. Bai. Blockbuster. Vale, eta azkeneko albistea. Prest. Desempatia, claro. Ez, iru irabazi hosta, baina bueno, bota. Hau da, empate. Hau da, empatatzeko. Empatatzeko, aberri empatatzeko. Irabazi edo? Hau da... Zaitzut irabazten. Vale. Zumarragan. Berda normal. Zumarraga da urretxu, kontuz, hemen diferentzia handitzu zu, Pure Zumarraga. Vale, Zumarraga dala. Zumarragan, mutiko bat, ibiltzen zijoala. Afuera es un poquito Zumarraga. Bai, igual urretxu. Hiltzen zijoala. Ibiltzen. Ibiltzen zijoala. Vale. Ya, si no empezamos mal, Ja. Oztopo egin zuen kaxa batekin, belarrin. Ibiltzen, bere etxera, tal, eta kaxa Laprast egin zuen. Laprast, oso, eskerrik asko barkatu eluia. Joder, tu. Multa bat, bialiko diat etxera gero. Kaxa hori irekizun, eta 5.000 euro aurkitu zituen. Gelditu ordez, poliziara juntzen, norbaitek nahi bazun, 5.000 eurotan, norbaitenak ziren, 5.000 euroak itzuli egin zituen poliziara. Pertsona ona, ez? Albiste edo alpiste, Zumarragan. Uste dut hori egin bidala. Zumarragan 5.000 euro. Uste dut hori egin bidala. Egin bidala, bai. Bai, mesonaet. Bueno. Zuzoiez? A ver, igual gelditzen zara como 1.000 edo. Zuretzako. Bai, por lo menos, txiki, en plan, tal. A ver, hori askotan itxen da, alako diru kantitateak itzultzen itxuzu, igual, pertsona horrek berak, jabeak emuten zu txati bat. Bai. Hori esaten dabe gertatzen dala. 5.000 euro kutxe baten gordetzen dauen jendia Zumarragan oso eskuzabala izan nahi da, normalean. A ver, eske... Horre bai okola bulo pintxa bat kristona, baina bueno. Bai, nik sinistu inbiot, esan biot albiste. Jendia oso turbio da hemen dela goienan. Edo oso eskuzabala, segun nondik behiratzen zunez. Bai, nik... Ez, bulo, alpiste. Alpiste. Koldo, Daniel, Redoble Tambores, produkzioan, gorazi. Alpiste, oraintxe bertan inventatu albiste bat da. Improvisatu den, ez nukan bosgarren bat. Berdinketa marka joan, 80 minutuan berdindu dugu, así que oso. Alare, ditut lagun batzuk Zumarragan eta galdetuko jatea horrelako zeo zer gertatu den, eta horrengorako, si albiste jugoso bat ekartzen. Kutsa bat. Imagineta oso inventa indozula eta benetan gertatu izana. Zira, hostia. Polizia zure bila dator. Bai, me encantaría. Entxe bertan... Tani nintzen, Zumarragan, ostiko izan da. Gaizki. Beno, hau izan da albiste eta alpiste eta podcast imaginarioa, mi eskerdan ere tortzagatik, eta utziko zaituzte zuen roiura. Bai. Beno, agur, musu. Agur, Telmo. Bueno, Daniel, hau izen da dana gaurkoz, gustau jatzu? Mordo bat, oso gustora egon naz. Interesgarria gube posten gaz, así que hau izan da gaurkoz dana, espero dugu gustatu izana eta da aurrengo podcastean elkartuko gara berriro, aber nor sartzen dan gure atetik platora. Gozu kamarantzat, bueno.
Ez dugula. Ez duzu kamarai eze besan. Ez. Vale, ba, venga, aur! Debagoinako albiste fresko eta bulorik gabeak ikusi nahi badituzue, goiena.eus bizitatu.